Kaixo Arrapasankeko laguna. Hemen daukazue trailer berri bat. Presa dute tutorial erraldoiak bideo txikitan jasotzeko, guazen ba gaurko trailerra ikustera. Aurrera bideoa! Bueno, Arrapasaneko lagunok, hau izan da guztia gaurko. Gogoratu, trailer hauetaz gain, beste bideo gehiago dituzuela. Eta trailer hauetaz aparte baituzue ekintza gehiago egiteko aukera. Eszena talentu lehiaketa. Klikazan bideo joko lehiaketa. Arrapasan kalean ekintzak. Sartu web orrialdean. Eta bilatu gustatzen zaizun hori. 3 webikoitza arrapasank.eus. Agur!